etxera eta emaiozu betiko zoriona. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburu. Egun hartan, jare otordu bat emanen diren guztien jauna, mendi honetan herri guztiei. Mendi honetan kenduko du herri guztien gainean edatua dagoen estalkia, jende guztiak estaltzen dituen oia. Betiko osatuko eriotza, txukatuko ditu jauna, aurpegi guztietako negarmakoak eta lur osotik aldenduko du bere herriaren lotsakizuna alario jaunak. Eta egun hartan esanen da, hara gure jainkoa, hau dago salbatzaile itxaru genuen jauna, poztu eitezen eta alaitu salbatu gaituelako. Jauna esana. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek horrela esan zien judutarrei, egiaz diozuen, nire hitza entzuten duenak eta nik bidali nauenari sinisten dionak badu betiko bizia. Halakoa ez dute epaitzen, eriotzatik bizira igaro baita. Egiaz diozuet, badator ordua eta iritsi ere bada, hildakoek jangoikoaren semearen oihua entzuko dutena, eta entzuten dutenek biziko dira. Aitak bizia bere esku duen bezala, semeari ere eman dio bizia bere esku izatea, eta eman dio epaitzeko eskubidea ere gizonaren semea delako. Ez zaiteztela harritu hortaz, badator ordua, hilobietan daudenek haren oihua entzun dutena eta aterako direna. Ongia egin dutenak bizirako piztuko dira, eta gaizkia egin dutenak ondan dirako. Jaunak esana. Gure jatorria kontutan izatea ezinbestekoa dugu gure nortasuna zein den ulertu ahal izateko. Gure jatorria ulertu dezakegu modu orokor batean edo modu konkretu batean. Modu orokor batean gizaki bezala gure jatorria gogoan eduki behar dugu. Zer eran, nor eran ulertu ahal izateko. Kontutan izatea ez gara kasualitate huts baten ondorio, baizik eta jatorriko on batek egin gaituela eta horregatik munduan gaudela, horregatik bizia daukagula, kontutan egitzean ezinbestekoa dugu gu nor eran ulertu ahal izateko. Eta esan genezake, heriotza gertutik tokatzen zaigunean, orduan gehiago pentsatu behar dugu, gogoan izan behar dugu, zein den gure jatorria, baita ere gure jatorretik, gure helburua zein den ulertzera aiatu daitezen. Gure fedeak, esan genezake eta entzun dugu
bere eskuetara goaz heriotzaren ondoren. Gainera Jesusek agindu digu hildakoak piztuko direla. Beti gogorra da heriotza edozein momentutan tokatzen dela ere, baina fedeak heriotzaren inguruan naiz eta min hori ezin kendu, baina bai eman nahi digula itxaropena. Nolabait ere, halako argitasun bat eduki dezagun iluntasunaren erdian. Gure jatorria ere modu konkretuan ulertu dezakegu. Gaurkoan Felicitas despeditzen ari dira hemen, bere jaioterrian. Eta oso importantea da baita ere, pertsonek, herriek, bere nortasun hori gorde dezaten, maitatu dezaten, eta hauxe izan da Felicitasen kasua. Bere jaioterria harribe bihotzetik maitatu izan du azken egunen arte, eta horregatik ere hemen ari dira despeditzen, hemen ari dira bere alde hileta erizkizuna eskaintzen. Gauza ederra da, txikitakoari, jaiotzetik jasotakoari eustea. Felicitas, aita ere emakume fedikoa izan da, hemen parte hartu izan du, etortzen zelarik, bezetan, eta gaurkoan bere alde eskatzen diogu Jakoiko onari. Kontutan izaten dugu, heriotzako momentuan, batez ere Jesusek erakutsi nahi izan digun Jakoikoaren ezaugarririk nagusiena zein den, bere errukia. Jakoikoa batez ere errukitsua dela erakutsi digu Jesusek. Guri zoriontasuna eman nahi diguna, guri poza eman nahi diguna, gu bihotz behirotzetik maite gaituena, gu ulertze gaituena, eta beti barkatzeko prest dagoena. Jesusek Jakoikoa nolakoa den erakutsi digu modura, ez daiteke ikararik sentitu bere aurrean, edo behintzat Jesusek ez du halakorik nahi. Nahi dugu konfiantza eta maitasuna sentitu izanula Jakoikoarekiko. Hoxe da gaurko honetan sentitu behar duguna, konfiantza handi bat Jakoikoarekin. Felicitas, gure senidea, bere aurrera aiatu da. Eskatzen digu Jakoiko onari, goiko zeru hartan eduki dezala, han atsedena eduki dezala, zoriontasuna eta handik gure alde egin dezala. Arena
gizona. Felicitas, zure zerbitzariaren salbamenerako eskaintzen dizugu baliabide, eta hausodez eskatzen, zure semea salbatzaile ikotu duenak, epaile urtitzu jarri dezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna
pizturan ere berarekin bat izan dadila. Gogoan izan gauna, biziko itxaropenen horiek gure sentia etikako guztiak, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guztio betiko bizitzea etxi dezagun, kandoikoaren amamaiaro batzuekin, apostolo santuekin, eta izate guztietan, zurean izkik izan diren santuekin, ekin batean horretzen itzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jakoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaitza guztia, giltzabita giltzabi guztietan. Patzagiak aginduta egatzuntziari jarraituz, bildu gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emain duzu bakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi daitezen eta estuagietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esamada apostoluei bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pikatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizaren bakea eman batasuna, errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozu bakea.
gure eta jainko